zaituztegu ahazten. Zuen memoria eta zuen borrokarena ez da galduko. Lehen esan bezala, gaur zarautzen elkartu gara frankismoak gauzaturiko azken exekuzio politikoen 50. urteurrena dela eta. 5 kide erai zituen orduan frankismoak, tartean txiki eta otaegi euskal militanteak. Frankismoa erregimen fascista eta errepresiboa izan zen. Kapitalisten boterea bermatzeko milaka militanteren bizitzarekin akabatu zuena. Irailaren 27an erai zituzten kideak askatasunaren aldeko militanteak ziren. Klase sozialik eta inolako zapalkuntzarik gabeko jendarte baten alde egin zuten borroka. Euskal estatu sozialista baten alde. Beraien bizitzak frankismoari aurre egitera bideratu zituzten, eta horregatik guztiagatik hil zituzten. Gaurko garaiotan, fasismoak eta gerrek mehatxatzen gaituzten garaiotan eredu dira. Ze beraiek bezalako milaka militanteren konpromisoagatik ez balitz, akabo langile klasearen eskubide guztiak. Eta irakaspen hori oso presente izatea dagokigu. Eta militantzia komunista eta antifasistan berrestea. Bide batez, kartzeletan gatibu jarraitzen duten 100 militante iraultzaileentzat amnistia osoa aldarrikatzen dugu berriro. Gaur eta beti, presoa kalera, amnistia osoa! Presoa kalera, amnistia osoa! Presoa kalera, amnistia osoa! Presoa kalera, amnistia osoa! Y es que no han faltado polémicas sobre el homenaje a Txiki y Otaegi. Desde esta misma plaza podemos ver la pared de la vía que abrió Txiki, donde Sortu puso una pancarta con sus caras. Una vez puesta, un concejal del PSOE de este mismo pueblo, con supuesta vocación ecologista, se apresuró a que los trabajadores del ayuntamiento tirasen la imagen al bosque, alegando que era una zona natural protegida. Mientras se felicitaba por su acto, se le olvidó pensar en cómo retirarla. Y sería graciosa su ineptitud si no fuese tan grave la caracterización que les dieron a los 2 militantes fusilados para justificar su decisión. Porque de victimarios nada, militantes antifascistas contra una dictadura que aún tiene las cunetas llenas. No van a conseguir que dejemos de reivindicarlos. Frankismoa eta baita ondoren etorri zen 78ko erregimena ere, sistema erabat espainolista eta autodeterminazioaren aurkakoak dira. Auzio nazionalak 50 urteren buruan bere horretan jarraitzen du. Euskal Herri langilearen borondate nazionalari entzungor egiten jarraitzen du 78ko erregimenak. Eta ezin daiteke ezer konpondu hura erreformatzea bilatuz, ez da PSOE-rekin akordioetara iritsita ere. EAJ, EH Bildu eta PSOE bultzatzen ari diren estatus nazional berria iruzur autonomikoa baino ez da. Eibarren, astelena frontoian Euskal Herriko Kontseilu Sozialista aurkeztu genuenean, adierazi genuen, estatu instituzio zapaltzaileetan asimilatutako alderdi autonomistak ez bezala, estatu zapaltzaileei aurre egiteko tresna izan nahi zuela EHKS-ek. Orduan ere genioen, Espainia eta Frantzia estatu inposatuak zirela euskal langileriarentzat. Klase etxaiaren estatuak diren heinean eta langileon borondate nazionala ukatzen duten heinean. Mugimendu sozialistatik nazio zapalkuntzari amaiera emateko eta langile klasearen autodeterminazioaren alde lanean jarraituko dugu. Izan ere bada hemen hitzekin eta kontzeptuekin nahasten ari denik. Paktu interklasistari acuerdo de país, esaten diote. Estatu espainolean integratzeari antifasismoa. Eta EAJak 40 urtez praktikatu duen autonomismoari orain independentismoa, esaten diote.
Eta zipaioi ertzaina, orain ertzaina deitu behar zaie. 11 ikusteko jaioa gara. Eta badago, 78ko erregimena eta egungo gobernua fasismoaren kontrako bastioi gisa ere ikusten duenik. Erregimena ordea frankismoarekin jarraipenean eratu zen. Eta horren lekuko da, Euskal Herriko langileriak urte luzeetan zehar pairatu duen gerra zikina, erailketak, milaka torturatu eta espetxeratuak. Ze egungo erregimenak frankismoaren tresna errepresiboak bereganatu zituen, estatu kapitalista kolokan jartzen duten guztien aurka egiteko. Bai PPek eta baita PSOek ere gerra zikina erabili dute mugimendu askatzaileen aurka. Eta orain zenbaitek demokraziaren salbatzaile gisa aurkeztu nahi dizkigute. Bereziki hemen aipagarria da PSOeren kasua, hain zuzen ere gal sortu zutenena. Honen gobernua fasismoaren aurkako azken lubaki bezala saldu nahi digute, baina errealitatea oso bestelakoa da. Galdera da, balio du PSOeren gobernuak gizarteko maila guztietan hazten ari den erreakzioa eta fasismoa gelditzeko? Eta erantzuna da, gobernu hau agintean dagoenetik fasismoa hasi besterik ez dela egin, instituzionalki, sozialki eta kaleetan. Guk uste dugu, fasismoari ateak irekitzen dizkioten instituzioetatik aparte, langileok lubaki propioak sortu behar ditugula. Eta horretarako, langileon kolektiboen arteko batasuna beharrezkoa da. Aurreko urteko azaroan, Egiako auzoan esan genuen, eta norabide horretan ari gara lanean. Ze Euskal Herrian ere erreakzioa hazten ari da. Eta kaleak hartu ez baditu, ez da hemen berezitasunik dagoelako. Da hemen, auzoz auzo, herriz herri mustro horren kontra milaka lagunek mota askotako lan politikoa egiten dugulako. Eta gu oso harro gaude lan horren parte txiki bat garelako. Egunero, fasismoaren eta gerraren aurka manifestatzen gara. Paretak margotzen ditugu, elkartasunerako antolatzen gara, matxismoaren aurka egiten dugu borroka, etxegabetzeen aurka, Palestinaren alde, Euskararen alde, afari solidarioak ematen ditugu eta errefuxiatuei ongi etorria ematen diegu. Noski baiet, langile klaseak soilik babesten duelako bere burua. Herriak bakarrik salba dezake herria, eta hori ez da fasista nazionalistek erabiltzeko aldarria. Beraien kontrako kantu bat da. Eta hori da, bide batez, urriaren 12an Gasteizen Falange Espainolak entzun beharko duena. Gazteri antolatua ikusiko du bere aurrean, aurpegia ematen. Gora langileon borroka! Gora! Baina hau guztia ez da inondik inora nahikoa. Fasismoak ordezkatzen duen haustura faltsuari aurre eginez, komunismoa proiektu apurtzaile erreal bezala kokatu behar dugu. Fasismoa egungo krisi egoerari aterabide autoritario eta antiproletarioa baino ez da. Eta komunismoa berriz proiektu unibertsal eta berdintzailea. Gure eguneroko lan militantearen esku dago, bai fasismoari aurre egitea, eta baita komunismoa egungo gauzen egoeraren aurkako proposamen bezala proiektatzea ere. Beharrezkoa da gu guztion militantzia, eta eskuzabaltasuna hori gertatzeko. Bando zuzenean gaude. Y no podemos acabar este acto sin recordar el genocidio en Gaza. En Euskal Herria merece mención aparte el PNV, y saltándonos el ridículo institucional que ha conseguido, despreciando 2 de los últimos 5 fusilados por el franquismo, no nos queda sino preguntarnos qué pretende con la criminalización de la protesta por Palestina. Esta semana hemos conocido que multarán a quienes participaron en la misma. ¿Se puede o no se puede protestar por un genocidio? ¿Se puede solo si a ellos, a los señoritos y a las señoritas del Batzoki, les gusta la forma de hacerlo? Gu eta beste milaka pertsona han egon ginen, eta berriro egingo genuke. Bueltatuko ginateke la buelta zapustera, horrek Israelen aurkako mezua apur bat behintzat zabaltzen badu. Eta berdin KAF enpresarekin, lehendakariaren arabera,
ez dira seinalatu behar Israelgo estatu kolonialarentzat trenak egiten dituzten arren. Argi esango diegu. Genozidio bat geratzeko kaleak hartzea eta boikota sustatzea gutxieneko etikoak dira. Zuen negozio zikinak hankaz gora jartzea suposatzen badu ere. Ofentsibara pasatzeko unea da. Israelgo estatu fasistaren aurka azken asteetan egindako ekimenek bidea erakusten digute, zentzu horretan. Agintariak ez dira mugituko, beste erremediorik ez badute. Ze Palestinar estatua aitortzea Gazaren 180.000 desagertu denean, 70.000 hildako eta gero gustu txarreko broma bat da. Ze estatu, ze muga ditu, ez die axola, ez die ezerk axola, eta oso argi utzi dute hori. Armak etengabe saltzen ibili ostean, orain presiopean hartutako erabaki batengatik zoriontzea nahi badute, jai daukatea. Langileok, gure borroka tresna propioekin, desobedientzia zibila kasu, iniziatiba politikoa hartu behar dugu. Gure borrokarako grina, instituzio usteletatik haratago bideratzea baita fasismoaren aurka daukagun tresna boteretsuena. Entzun gaitzatela Pradales, Zupiria eta konpainiak. Zuen interes kapitalistek guri bost. Guri Gazako herri langileak kezkatzen gaitu eta beharrezkoa den guztia egiteko prest gaude beraiekin elkartasunez. Omenaldian txikiren azken goutuneko hitz batzuk ekarri ditugu gogora, eta nik amaitzeko nahiko nituzke berez testamentuko hitz batzuk ekarri. No debemos olvidar nuestro objetivo, la creación de un Estado socialista vasco, objetivo por el cual han caído y han dado la vida muchos militantes revolucionarios. Sois vosotros, la clase trabajadora y el pueblo en general, quienes lleven a cabo la lucha hasta derrocar al régimen franquista. Entonces se habrá cumplido nuestro objetivo y podréis construir una sociedad nueva, sin clases, donde no exista explotación del hombre por el hombre. Gaur ez da frankismorik derrokatzeko, eraisteko, baina bai estatu sozialista bat lortzeko, Euskal Herrian eta mundu osoan. Gaur langileria aspiratzen saiatuko den fasismo berri bat dator, eta presta gaitezen borrokarako. Gora iraultza sozialista eta gora askatasunaren bidean eroritako militante guztiak!